Oso. Bateria egoteko tarte hartuko dugu, iritsi delako momentua, eguneko momentu honena. Ez dakizu zelan egoten nahi goizetan. Eragiteko gogoz. Bai, ez dakiz ere egin. Goizetan patxal. Eguerditzen ez dakotu gozerik, atxaldien, bueno, ja meriendarako posten. Eta gaua iritsi? Da miluzea dator eta ze post! Datozela gure lehiakidea! Iniega! Joseba Neizaskun, Alatzuen Lausoa, Garazti Talibe! Bueno, kametik aurrera ja! Gero, ez dugu era joan nahi izaten, normala, Claro, hemetik aurrera ja, infinito. Joseba Izaskun, 3. eguna miluzzen, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo, geroto beto esango dugu. Gainera, betetzen da hau. Beti esaten dugu. Zuen lasai, geroto beto du hau? Bai, benetan du geroto beto. benetan. Bueno, behasaindik gure nebarrebak, Joseba esan dugu Coyote tabernan aurkituko zaitugula, behasainen? Nahi duzuen entorri donak. Festapur bat egongo zan, aurrekoen 11ko bat osatuta, tabernadan atxaloka edo zer, bai, ez da? Noski baiet, pozik jendea, Gertu pozik. ibili ginen, Gertu ibili horrezko ginen. batera faltan. Baina oso ondo, pilotari hartien ondo, Izaskun? Bai, bueno, ni... Dinot, urrengo lortutako 500 eurokoaz partidotxu edo. Bai. Nebarekin frontoira edo, zer. Bueno, esan dugu, lehen hezkuntzako gradua ikasten zabiltz. Zemuz doa? Oso ondo. Bigarren urtea, oso ondo. Bai. Ondo. Eta klase guketaia postik, danak miluza ikusten, Bai, zaurki guztiarren, noski? Bederto, 500 euro esan dugu, aurreko finala edertu egin eta gero, 3. saioa, ongietorrita sorteon gaur be. Eskerrik asko. Alazen eta uxoa berriz ere gurean, Gabon, ondo? Bai, bai. 3. saioa? Bai. Ari gara, ibilbidetxoa osatzen. Bai. 100 euro irabazi ditugu. 100 euroiek Islandiara ez gara joango. Zer egingo dugu, momentuz? Bueno, altxatu beharko da, gehiago ados. aurrezteko eta gero eta gehiago lortu, pues... Ez dago alternatibarik, gehiago irabaztea, ez dago beste Bai. aukerarik, oso ondo. Marketingan eta publizitatean aditua zu Alazen, Bai, bueno. Ikasketak amaituta, Bai, eta orain hortan lanean edo bidea egin nahian. lan bila. Ados, saldu nahi duzu zure burua pixka bat marketinga zari garen ez? Bueno, kontratatu nahi nagoena, pues ni, vamos, pospozik, Txalo, bero bat. Deitza. Horrela saltzen dugu bere burua, beste gauza batzuk ere saltzeko gai da, beraz, aprobetxatu. Uxoa, zuk lehen hezkuntza ikasi, Bai, eta orain? zer. Zerra oso galdera zaila, barkatu, orain zertan ari zara edo? Bai, bigarren urtean. Ikasten ari zara? Ikasten, bai. Lehen hezkuntzako 2. urtean. Bai. Zer moduz? Ongi, gustora. Bueno, gero hori gainera ez da sekula amaitzen, ez da ikasketa prozesu hori. Irakasle hasitakoan ere egunero ikasten da zerbait. Udaran izan ezik, horretan, eta gabonetan, ez da santuak. Bueno, ondo pasa, zorte hon bikote, eta gora zuek. Neskak, zer moduz? Ondo. Grazti Libe, ongietorri gurera, Apurtxu bet beldurtute, hasierako beldurroiek. Grazti non dizatoz? Portugaletetik. Libezu? Gasteiztik. Eta non ezagutu zari, Ba, udalekoetan monitore bezala, bai, horre egin genuen bat. Udalekuetan monitore bezala lagun egin, eta orain ja gauzatxuek eta planak egiten besteak beste miluzera etorri. Bai, horra zuzen broma. Ondo, noren ideia izan etortzie? Diona. Ondo. Ondo, orduen erantzukizunak ja hemen konpartituta. Garazi? Izan zen batera? Joan nahi duzu miluzera? Elkarri izan zion, instante berean. Bat, bita, iru. Joan nahi duzu miluzera? Horrela izan zen. Hola izan zen. Bai. Garazi, barne diseinua ikasten, Bai. hau zabalik geratzen naiz, neupo ikasi nahi dut hori. Benetan? Bai. Bai, ze itxasu edo... Zema denpora? Etxeak eta edo ze izaten da? Lehenengo urtea da. Lehenengo urtea da. Bai, etxeak eta diseinatzeko. Wow, zederra. Dekorazioa... Bai. Ze ondo. Nik Hartuko dekorazioko nukenik. programak ikuste dutez. Igual konbalieta dakotez, irlau gai edo. Etxe hartu nuen esan nuen, bueno, orain jarriko dut horrela bizitzen azteko, eta gero ja dekoratuko dut, eta berdin jarraitzen du. Azera metela bizitzeko. Oso politxe da, Bai, eta bai. arte bata, eta oso Bai, ondo. bai. Jo, Garazi, pasatuko dizkidazu apuntiek. Claro, Bai, claro. pasatuko apuntiek. Libeza ikasten zu, fisioterapia. Fisioterapia tuteran. Tuteran. Zemat garren urtien? Bigarren urtean. Zemuz doa? Ondo. Gogorra eta, Oso. asko Baina, ikasi barrekoa, eta... Ondo, bigarren urtien esaten digute, hemen lehiakideek oraindik ez direla ausartzen guri crack egiten. Bada espada ez. Ausartuko zinake? Horrengo ez. programan. Zuk kontsulta ireki eta Garazik dekoratu ez. Claro. Vale. Ya está. Sorteo neskak, ongietorri. Esker. Krak egiten digu lepoak datu Bueno, iragutzen dugun mesedez. aldiro, Gaur, zakuan jokoan, 77.000 eta 100 euro. Wow! Ze demontre. 77. Ondo entzun duzu, 77. Lepoak krak eta krak kuadrilla bat publikoan. Goierri eskolako lagunak. Batzuek. Crack batzuk. Puntuak
pilatzen hasiko gara. Krakak eurak, gure lehiakideak. Noski horre itxita hemen. Arrasto. Hasiko gara? Puntuak pilatzen. Ba, lehenengo taula, lehenengo arrastoa. Joseba Izaskun. Pentsakor ikusi zaitu maiz. Irakaslea. Ispilua. Liburua. Ondo ari gara. Ez du sekula sukarrik. Kojina. Frigorifikoa. Bai? Oso ondo, ozkailua. 90 puntu. Irekita. Ekingo diot, ez. Zaintzen hasiko naiz, ez. Bueno, hori da, pentsakor ozkailuaren parean. Hori izango da. Bai, hori izango da. Josebak, kojinaren aurrean egoten da pentsakor. Kojinain Dugu pentsatzeko. zertan. Ondo. Bai, bueno, fresko egoten da eta oso ondo. Alas Neusoa, hasi gara puntuak pilatzen, bigarren taula, lehenengo arrastoa. Gaur bada ere, bihar agian ez. Eguna. Baikor. Jaia. Eguzkia. Funtzio asko dauzka. Paso. Paso. Euria. Gaur nahiko itzalita sumatu dut. Nola? Itzalita. Itzala. Argia. Tximista. Gau bai, argia joatean sartzen da jokora. Bai? Zer? Ilargia. Ilargi betea. Joandakoan. Izarrak. Ez? Urrun. Venga, argizari gabe ez da ezer. Kandela. Vale. 60 puntu. Salbando zera. Garaztelibe, ia puntutxu batzuk. Biltzen hasten garan, 3. taulan. Lehenengo arrastoa. Kaira joatea gustatzen zaio. Kaioa. Marinela. Olatua. Arrantzale. Ez da jaten. Orain. Arrantzaleak. Ez dira jaten, Ez jan arrantzaleak, mesedez. Barkua. Kontxak. Saltoka jar zaitzake. Sokak. Oso ondo. 90 puntu. Portugaletega zizera. Ondo. Saltoka hasi gara baina, markagailua nahiko apal oraindik ere, utxik, Joseba Izaskun. Saltoka jarri zuek orain, imitzio batzuk. Hartu lekua, Alazen eta Uxoa bestaldean. Eta guazen. Demora. Ia ba? Lemizikoa, bai? Tximinoa. Ez! Lurrean ibiltzen Zaskuntzu da. berei begira, hori da. Tximinoa hile luzeakin. Bai, zer da, nor da? Tximpantza. El Rey Leoneko. Ez. Enanoa. Ez da ere. Harriakin. Nola da? Zertan ari da? Gremlina. Bigarrena. Neandertal. Bai, Kanoan, piraguan. Arraunla. Piraguan. Arraunlaria. Piraguan ze praktikatzen da. Piraguismoa. Oso ondo, bai. Ezkor? Bertzegorio du homo sapiens. Esan egin behar da gero. Abeslaria, bertsolariak. Bertsolaria eta... Bertsolaria Gai eta gai jartzailea. ematzen duena. nortzuk dira? Andoni Gaina, jo que sé. Ez. Eile luzea, maialen Joseba lujambio. Izaskun, zerbait egin? Patu bertzea. Ezin da, denpora. Asmatu behar da, hau. Bikote, bertsolari. Telebista edo. Hartu lekuen. Bigazueko aurkezleak, gure lankideak Xeber Sutia eta Maialen Arzailuz. Hori bat, telebistan aurkezle Bai. planta biak egin edo. Zehaztu behar zen Neandertala bai, Alasne Karauak aldatu nahi dizkigu, Bai. imintziokan. Jarri bestea. Ez, orain ez, jarri bestea. Denporaren barruan, ez dugu asmatu ondo, bueno,
Batekin joretuko gara, hogeina, venga! Bai, Armando zen kasta ere badata. Jarri bestea, badak iguta. Bueno, orain beste hiru jarriko dizizu dugu, hartu lekua mesedez. Garazita libe bestaldean. Eskak bota proposamena beldurri gabe, Guazen, demora. Pentsatu aurrena. Tea edan. Eta hasi orain. Ikara, tea, zurrupatu. Tea edan. Tea, ondo ari zarete, bueno. Tea eta pasta. Ez. A ber, tea Tea ez. edan, tea zurrupatu. Tea ez. Tea eta katilua. Ez da tea. Kafea. Ez da kafea ere. Zinea kubata. Salda. Bigarna. Dutxa. Tximinoa. Vale, zein. Orangutana. Vale. Payasoa. Payasoak. Pirritz eta porrotz eta marimotot. Ez. Bolo, pirritx eta porrotz. Ez. Txirri eta mirri. Txirri mirri eta txirribiton. Txirri mirri eta Ez, txirribiton. Bi dira. nortzuti ez. Bi dira. Lotx eta lotx. Ez. Ikusi, Esan dituzu nortzu? asko, baina bi dira. Pirritz eta porrotz. Ez. Txirri mirri. Ez. Bai, Mirri eta egi. txirribiton. Bai, egi. Txirribiton eta Egi. txirri. Ez. Mirri eta Mirri eta txirribiton hori bai. Lehenbizikoa. Zurrupatu, edan. Baina zer. Gastatu. Bideoia. Ez. Hau. Orokorra da, infuzioa. Ba, izet, tearekin hor itxutu gara, gero momentu batean libe. Beste zerbait da, kubata bat, libe horrela. Kubata quedate, oso beroa dago. Eta las neusoa txiribito. Bai, hola nez, hola, claro. Mirri eta txiribiton. Vale, bi, Ondo, berrogeina, ondo. Hau izango da, bat, bi eta hiru, zuekin. Bai? Garazti libe, imintzioka, jaso izaskun bestaldean. Behasainen puntu beharra hundia, Bai. Guazen ba, demora. Demora. Tximinoa. Oiara. Oioa. Oiasko ularki ez. Bai, baina zer da, zazki? Zer da? Abestruza. Oiaskoa. Bai, Oiasko, zer? Oiasko izterra. Bai. hori bai. Untxia. Arratoia. Ratoncito Perez. Bai, pero zabutza hori da, ondo. Matrimonio Ezkontza. eskatu. Eraztune jarri. Eraztune. Senarra eta emaztea. Bai, bueno, Senarra baina. eta senarra ez. Bai. Eraztunekin eskatu, eraztune ipini. Eraztun elkarri Jarri, jarri, elkarri, oso bai. ondo. Bai. Oso ondo. Baina pena, hor, 28 segundo gehiago bat zeduen da. Antzerki pixka bat gehiago egitea guztien zego. Ba, hori bez sinkronizatuta ondo, hablan, bat biziru eta eraztune Bam. jarri. Bate, Ez kontra duzu nirekin? Bai, eta eraztune jarri. Ondo, hau pasuek, danak, Ba. irurogina, bale. Erogizikoen txanda, eta puntu asko, gordeta, Joseba eta Izaskun zeuen txanda izango da, beldur barik ez da? Bai, Bueno. bai. Ega. Sorte hon, lehenengoa dator. Denfora, tigre hori bada, nor zan? Bale, begian zer? Arranoa. Bale, Noa. eragiketa eginda? Arra kendu. Bale? Noa. Bale, noa. Noa. Tigre hori bada, noa. Zenbat daude? Noa. Oh. Al Pacino. Al Pacino. Al Pacino, Al Pacino, Al Pacino. Al, bi. Bi daude, albi noa. Arra noari, arraken duten noa geratzen zelako. Tigre albinoa. Sopolita. Oso. Joseba Izaskun, bigarrena. Denfora. Poliziak aurkitu du. Zer da? Mundua, planeta. Zer da? Planeta. Zer ikusten da? Eguraldia. Bale, zer da hori orokorrien? Eguraldi, bi eguraldi. Eguraldia ez, orokorrien zer da? Eguraldi. Besteak, eguraldia. Zer, da ben. Orokorrien, Eguraldia, ez da egite. klima. Bi klima. Eletate ordezkatzen ditugu. Biktima eta... Jazta, biktimak, bi daudelako. Hori da. Eroglioren bi biktima hementxe. Bai. Joseba eta Izaskun. Oh. Urrengoan akaso. Animo, animo. Alasne usoa. Beldurtuta orain hauek. Bai. Ondo, ondo. Beldurtu erogliok hori nahi du. Bai, ez da. Ah, esan dit gaur, Kontuz. erogliok etorriko dala. Hola, jetxiko.
misterioa. Zuek, inok ez da ikusi Eroglio. Zuek, alzu ikusi. Alaz neusoa, zuek asmatuta ia. Tensioa batean, A ber, teletabi... Oso ona zen, Lo, dago. Loan. Teletabi loan. Teletabi izen bat. Loan. ze ikusten da? Clinton hor dago, teletabi bat, loan. Teletabiak izena dauka, han badago, lo, da nor da bestie? Nor dori, Clinton? Bueno, urrutira. Bueno, Clintonek ere Hala esango luke. inglesez hitz egiten du. Bueno, behar dugu baten bat inglesez hitz egiteko. Kasu honetan, Charles hirugarrena erregea, eta urari water zaten dio. Eta gero jarraitu egiten dugu, teletabi horren izena po da, askotan agertzen da, waterpoloan. Bai, Bi biktima, edo akaso bigarren asmatuko duzue. A ber. a ber, alaz neusoa denpora. Fuertegia da niretzat, bale? A ber, abezedarioa. Ese, abezedario. Osatu, zer. Borobilan. Bale, zer, hor. Gorri. Ez, aukeratu dugu zer da Bokala. Bokala bai, izki bat be bai, letra bat. Izkia. Eta zeta hori esegaitxik aldatzen dugu, uizkia. Fuertegia nietza uizkia. Fuerteak, eroglifikoak, hauek ere zute asmatu? Bueno, Horazi Libe, zuena da esperantza, A ber, Zuen lan daukagu jarrita. ondo. Gustatzen zaizkit? Ba. Gaurkoek, bai? Ia honek, gustatzen zaizkit asko. Ia, lehenengoe, denpora. Bide bazterrean dago, aizia. ez. Nor da? Zia bai, Ainhoa. nor da? Zia. Nor da? Zia bai. Ez dakit. Edurre. Bide bazterrean dago, Amimigoen kalean. Hori. Sara Kosar. Sara Kosarren izena jakin behar dugu Euskal Herrian ezinbesteko aktore bat alako guretzat. Sara! Eta ikusten zuen lehenengo aldie behar dule. Sa, dikez, eta sia gero. Sasia. Sasia. Bueno, Bostetik huts. bueno, baina merezita esango nuke. Ondo, merezita. Ia seigarrena, Ez da beraz batzen. Benga, azkena, denpora. Musikariak atera du. Ningela. A ver. Singela. Oso, ondo. Sin notan ikusten dugu ge hori. Singe eta la. Singela. Oso ondo. Azkenekoa, hau sartu da, berroita Venga, bai, venga. Ospatzeko, Libe, hartuko dugu kafe bat. Kafetxo bat, zazpikiak lotura baitu Niko Kuenkak bidali digu. Ai ba, Niko. Ez duzu? Niko ekonomilaria ezinbestekue Euskal Telebistan, bueno, Niko. analista Begira. gaur egunen eta askotan. Ba, kontua da kafetxoa dartzera joan, eta ikusi duela kafetegi honetan, begira kartela, gure kafea Euskadin txoa da. Bilboko Baristas Club izeneko, bueno, izango da alako areto berezi bat. Bai, bera esklusibo da. Bai, noski, han beste ekonomilari askorekin kafe hartzen aritzen da. Gure kafea Euskadin txoa da. Zagit kafe txoa eskatzen dutelako. Zer da txoa? Zer moduz ekonomia? Bezarka bat, Niko, hau bazu. Bai, utxia zaren gauze bat. Esan. Ba, Niko Kuenka bada talde bateko kide besteak beste enpresa bidea, sarean dauen boletin bat Euskara Hutsez ekonomiako albisteak zoragarria salduta dana, eta orduen baten batek nahi badu sartu ba ikustiakola. Enpresa bidean, Ba, Niko. bai, azalpen guztiak eta analizi danak euskaraz zoragarria. Eta bai, auzolanean hasi garata, Ilaski, esan diet, Goierri eskolako gure launei. Biluzeko eskua, ze bertxio egingo dugu, zer nahi duzue? Eta batek, jo, nahi dugu zu gurekin abestera etortzea. Eta, publikoak ala eskatuta, Ilaski. Oso ondo! Baina nahi torre erdian. Danon jarriko zara. Hemen erdian. Oso ondo. Bai, ematen altzuen. Bueno, ez, Ze ilusioa, Ondo, oso polita egiten duzu ezaioa, Presa daude? Bai, bat, bi, eta hiru. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu,
Esku honetan dago zure ondarea. Aba, Oierdi! Nik esango nuke... Geratzeko etorri dela, Hortik, lana egitea hortik orain, Nik esango nuke geratzeko etorri dela. Joseba, izaskun? Ondo, kirol egin ondo zauz? Bai, nahiko ondo. Hasiko gara lanean? Bai, beharko. Guazen ba, beharko, hori da animoa, izaskun. Arkaitzkan oren hitzekin gainera. Eta entzun. Ran, Robert, ran, po, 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 po. Ran, Robert, ran, po, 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 po. Zenbat aldiz entzun dugu, po? 12, 13, 14 edo 15 aldiz. Taia gora, bai? Joseba, izaskun? 14. Oso ondo. Oso ondo. Aurrera? Zein da argazkiko herria? Plentzia, Hondarribia, Algorta, Pasaia. Bai? Pasaia. Erregotea? Hondarribi. Plentzi. Oso ondo. Joten zarete, udan eta, bertara? Bai. Hori zuen alde. Joseba, izaskun? Nola du izena pertsonaia honek? Mamotxorroa, txapelgorria, kotilungorria edo mielotxin? Mamotxorroa. Kotilungorria. Oso ondo. Hora, harri. I letra? Lantzeko inauteria hitzen du nien, ze txapel, ze... Ze, ona edo txarra edo... Txarra. Deserosoa. Ze deserosu edan dana, bai. Baina inauteria ze polita. Politxe, Antropologu nahi, Sufritu egin behar da, noski. Mantendu behar da, bai. Joseba, izaskun? Nola egiten du mailuak? Pumba, pumba. Pum, pum. Town, town. Edo trash, trash. Pumba, pumba. Ez? Zureak bai, agaso. Town, town. Oso ondo. Estandarrean hori da. Ene batzuk? Eta entzun? Ze hona hau, Norena da, kantu hau, Negu Gorriak, Fermin Muguruza, Bad Sound System, Scarrick Casco. Zer zait, Bai? Joseba, izaskun? Negu Gorriak. Bad Sound System. Arazi libe. Eskarrega ikasko. Oi! Muguruza komandantea, txagoroa, Fermin Iazet! Kaskuinak! Eta manifest! Oso ona. Eta hori du? Ze animaliaren gainean eraman ohi dute markitos. Beia, idia, zaldia, astoa. Idia. Astoa. Vale. Ondo? Zeta? Fernando Bernuesen ideia baten harira, Arkaitzkanok idatzitako liburua, gero antzezlana ere egin diotena. Eta hortxe izen burua? Eskutatuta? Arazen eusoa? Probatu nahi? Ez. Ja ba, behazengarrek puntu batzuk ere behar ditugu. Non egin zen munduko lehen ziklokrosa? Madrilen, Berlinen, Parisen edo Londresen? Berlinen. Bai? Parisen. Bai. Kontuz? Komodina jokoan, ez? Joseba izaskun, ez etxi, Ziur zaude horretan, bihurtu leike maitasuna. Ze hitz eskutatu dugu Tapia eta Leturiaren kantuan. Maitasuna penetan, maitasuna brometan, loretan, ezertan. Maitasuna? Penetan. Oso ondo. Maitasuna benetan. Itaskunek loreak proposatu dizkio, Joseba esan du, ez.
Nik badak zerbait gehiago, arre batxo. Ikasiko duzu. Askatu nahi? Ondo argituta daukagu, ja? Bai? Horreinik ez. Aurrera, ba? Donostiako zein auzotan dago Ibarrolaren siluetak eskultura. Martutenen, Ibaetan, Intxaurrondon, Txauminen. Zuek zarete beti, Martutene. Intxaurrondon. Oso ondo. Bederatzigarren erronda. Askatu egin behar dugu, Ez? Ez du uste. Buelta beha zainera ba. Azken aukera. Asteko zein egunetan irteten dira zakuzarrak lesakan. Larun batean, astelenean, igandean edo asteartean. Igandea. Bueno, zorte pixka bat bukaeran. Eta orain? Hauzi, azken aukera. Mundua pitzatuta dago, baina antxe gabiltza oinez. Zuzena. Komodina, Joseba Itzaskun. Bigarren eskua, alaz neusoa. Zebuna izango da eskua, ia komodintxu bat edo lortzen dugun, honela dio. Aitonak begiak itxita ere, zein da argazkiko instrumentua? Dotara, saroda, sitarra, sarangia. Saroda. Errebotea. Sitarra. Osondo. Zeinu berezia duena. Alaz neusoa. Goia sarietan, ze materialez egindako garaikurra ematen da? Brontzea, zilarra, urrea, kobrea. Brontzea. Osondo. Beste galdera bat, non dire ezagunak mamoxarroak? Unanun, arizkunen, lantzen, goizuetan. Goizuetan. Errotea. Unanun. Osondo. Ondo, puntutxoa bilatzen. Inauteri ezaguna guztietan, osondo. Rihanaren ze kanta izan da? Esanem, Drunk of Love, We Found Love, Don't Stop the Music. Don't stop the music. Osondo. Osondo. Goierrin, segurako arrakazta duena bestia. Joseba, hasiko joten jartzen, Jaktzun da. Bai. Entzuten da. Ari gara, D, E, T, A, pixkanaka. Ba, beste galdera bat. Nola du izena mundakako pertsonaia honek? Astia, sorgina, lamina, panpina. Bai? Astia. Errobatea. Lamiak. Laminek, osondo. Askatzeko aukera gara zilibe, asmatzen zuen bakotxien. Jarraitu egingo dugu, alaz neusoa zauekin. Noiz izaten da sagardobaren txotx denboraldia. Maiatza uztaila bitartean, abuztu urre bitartean, urtarrila pirila bitartean, urtarrile kaina bitartean. Urtarrila pirila. Osondo. Ze ona, mesedez. Eta maiatza eta ja, luzatzen, kontuz. Leku batzutan bai, bai, Beste galdera bat? Bai. Zein da itxasargi honen izena? Iger Matxitxako harri luze plata. Matxitxako. Ez da. Iger. Osondo, darribian. Batzuk. Aitonak begiak itxita ere. Maskalondoren gertatzen zaia askori, ez pentsa. Ba, las neusoa, jarraitu egingo dugu. Papeles, paleta, te da que reta, si ganas llora, ignores la vuelta, triste
zen AJ Martinaren kanta honek. Zer gertatzen da, zer egin nahi dut orain, zer pasatzen da, zer egin behar dut orain. Zer gertatzen da? Zer egin behar dut orain. Osondo, Ondo ari zarete, askatuko diguzue? Bai edo ez? Ez. Ba, aurrera goaz. Bi galdera geratzen dira. Nola dute izena Altsasuko inauterietako pertsonaia hauek? Kaskarotak, momo txorroak, zamaltzainak, txatxoak. Momo txorroak. Aho batez. Askatuko dugu? Bai. Siesta egiten dudanean ere, txirrindularitzaz gozatzen dut. Zuzena da? Osondo? Osondo! Begiak itxitare bai. Osondo? Garazi, Libe, begiak ondo zorroztuta. Bai. Ba, atortzuen eskua. Eta enuntziatuak bio. Gero ez etorri nire hiletara. Nola du izena Euskal Zaindiaren liburutegiak Atxaga, Azkue, Aresti edo Mitxelenaz? Aresti. Errebotea. Atxaga. Bigarren errebotea. Mitxelena. Azkue da ba? Resurrección Maria Azkue lehenengo euskaltzain burua. Ah! Bigarna. Eta entzun. Zirritazak. Aratuztiak. Zein herritako inauteritako kanta da, esan nahi duzu zuzenean, Garazi? Bai, mundeka. Aratuzte, zara aratuzte. Oso, Mundekarrentza, teguno barik ez. Oi, badago, terosetik kanpo badago mundua, noski? Ia ba, eta hemen zirriz egiten diez. Abai? Kantu honekin? Dinot, Bueno. dauz, laminak eta torrak eta zirriz eitzi da, haupa esatie, haupa. Opa, arratsaldeon. Apa, txaldeon. Segi xirrika esaldiari. Nola izaten ditu besoak miel otxinek? Alboetara zabalik, buru gainetik, gorpuzera itxatzita edo bizkarrean lotuta. Alboetara zabalik. Osondo. Zaleak jarrete, inauteri kontua. Batzuk. Aurrera? Zein koloretakoa da Uruguaiko eliza hau, horia, berdea, arrosa edo urdina? Urdina. Epa. Zora, izan zarete bertan? Bai, atzo. Bertatik gatoz. Gero ez etorri nire hiletara, Xabat Gallete Beitiak Miguel Uzan izan zenak. Bai. Bizkaiko bertsolari txapelketako finalean botatakoa. Bale. Bai? Antes. Ez, bale. Aurrera. Zein katu arraza da hau? Aiba. Somaliako katua, siamdarra, pertsiarra edo ragdoll katua. Somaliako katua. Zondo. Badukazu etxean horrelakorik? Bi. Bai. Bi. Eta esaldia? Zeren Benik ez. ez. Seigaren galdera. Hau bai, ez da. Dantzaten dugu desberdin, zuk ondo eta ni gaizki. Hogeita bere estiloa. Nola du izena abesti honek? Lantzeko inauteria zaldu ondoko markitoz. Arizungo hartza, Lantzeko inauteria. Osondo. Zarete, doktoreak inauteri gintzan? Bai. Masterra. Baina esaldia gortxe jarraitzen du. Gero ez etorri nire hiletara. Aurrera. Ze urtetan sortu zen Hernaniko errugbi taldea? 78an, 72an, 75an, 70an. 78an. Errebotea. 72. 75. Bale. I. Askatzeko aukera. Ez? Ez. 8. galdera. Ze pertsonaia da Zixot, bueno, esan nahi duzu? Ziripot. Gumetan izan ginen. Bai? Zola mozora dut da, bai. Dena beteta eta. Orain ja beteta gaude berez. Garazi? Libe? Beste aukera bat?
Ez, Zenbat kilometro karratutako azalera du Legorretak? 7,34, 8,72, 9,11 edo 10,25. Hau asmatuz gero? Ez agia zer merezi du. 9,11. 7,34. 10,25. Marka bat, Legorretarrei. Azken galdera, azken aukera. Komodina hau eskuratzeko. Adi danok. Zer egiten da zanpantzarrarekin inauterietan? Menditik bera bota ezkutatu, erre edo zagu batean sartu. Bai? Eskutatu. R. Erre. Hori bai. Bai. Bikote, bigarren komodina irabazteko aukera. Gero ez etorri nire hiletara. Oso argi dago. Bai? Ozen eta argi, mesedez bikote? Bai? Aukera bakarra da? Bai, noski. Bale, bere? Zutea, begiratzera doan, piromano bat, Zer. Zen. Piromano bat. Lez. Lez. Legez, moduan. Piromano bat baten lez. moduan. Lastima, komodinik ez. Ba, komodinik ez eta markagailuak momentu zadi danok. Honela markagailuetara goaz. 180 puntu eta komodina behar zainen. Almandoste 240 eta komodina. 520 puntu komodinik ez. Portugalete Gasteizen. Alde ikaragarria. Komodin barik, baina lasai egoteko moduan momentu zia zertatzen den. Zein da zuzena, 150 puntu taula bakoitzak, beraz, aukerak Joseba Izasko baina utzi beharko diozue. Aukera guztiei. Abeslariak dira eskatuko dugu lehenengo errondan. Jon Elaspiur, Intza Unanue, Yanira Aranzabe, Ibai Osinaga, Elene Lete, Ane Bárcena, Uxue Monarriz, Andrea Astudillo, Ane Negeruela, Jon Belaustegi, Eire Maia. Abeslaria. guaztea. Elene Lete. Realeko atezaina da. Las Neusoa. Uxue Monarriz. Untza taldeko kidea. Garaztilibe. Ibai Osinaga. Ibai Ibilbedi. Galas Neusoa. Intza Unanue. Orillotarra. Garaztilibe. Jon Elaspiur. Nakar taldean azken aldian. Galas Neusoa. Jon Belaustegi. Eskubaloi jokalaria. Garaztilibe. Eire. Maia. Ze taldetakoa? Ez dakit. Eire taldekoa. 50 puntuaz planto egiteko aukera daukazue. Planto. Planto? Planto. 50 puntu zuentzat. Andrea Astudillo, geneukan eduzkanpo, arraundaria Arraundaria dela. zelako noria. Ba, bigarren errondara goaz zuzenean, eta bigarren errondan aktoreak dira. Hori da jakin nahi duguna. Itziar Cortez, Itziar Arkauz, Itziar Atienza, Itziar Ituño, Itziar Aizpuru, Itziar Gurrutxaga, Itziar Alduntzen, Itziar Manero, Itziar Urreta Bizkaia, Itziar Laskano, Itziar Miranda. Baute zerbait komunean, zagit jautu zareten. Alas Neusoa, aktore bat. Itziar Ituño. Ia da? Garaztilibe. Itziar Atienza. Itziar Cortez. Ez da zuen eguna. Informatikari eta ikertzailea. Alas Neusoa. Itziar Miranda. Garaztilibe. Itziar Gurrutxaga. Futbolari hoia. Alas eta Uxoa. Itziar Laskano. Amaren etxea, goen kale. 40 punturekin planto egiteko aukera, edo aurrera jarraitu?
ibiltzen badugu komodine eta irabazteko puntuak. Segizkero, bukaera arte segi behar. Pues planto. Ba, planto da 40 puntu. Ba, 40, hori da. Eta leguzkanpo Itziar alduntzin geneukan. Irratia esataria, hori da. Anteslea. Hirugarren errondara goaz, eta hirugarren errondan Aralarko mendilerroan daude. Txindoki, Putxarri, Ausa Gaztelu, Soldoko Gaina, Intzako Dorrea, Uzkuiti, Gorbeia, Arrubi Gaina, Posetz, Beloki, Madalen. Txindoki. Ezaguna oso. Usa Gaztelu. Ausa Gaztelu. Hauia ez da. Hori bai, aholtzizketa eta zaldibi artean. Gorbeia. Aralarren ez, Gorbeian dago, Gorbeiako mendilerroan alegia. Graztelibe? Putxarri. Aralarko mendiri garrantzitsuenetako bat. Joseba Izaskun? Komodina. Komodina erabilita, trukean erantzun zuzen bat. Intzako Dorrea, Malloetan. Graztelibe? Beloki. Nafarroan dago hau. Joseba Izaskun? Arrubi Gaina. Zuzen. Graztelibe, momentu honetan, bi ez zuzen eta bi zuzen. Erantzun nahi dagokienez. Madalen. Azken zuzena, errematatu taula eta 150 puntu zeuentzat. Posetz. Posetz. Pirineotan dago Posetz. Neskak errematatzeko aukera orain zauek, Graztelibe? Uzkuiti. Oso Eta beste taula bat, horrela puntu, Portugalete Gasteizera. Batzutan zorti alde beste batzutan ez. Markagailuak onela geratu dira. 180 puntu Beasainen, 280 puntu Almondozen, 720 Portugalete Gasteizen. Hau da, hau! Batzutan zorte alde, gaur ez, ezagitze gertatu den, ona etorri horretik koiote beltz bat ikusi ote duzuen, edo zer? Baina hirugarren saioa izango da Joseba Izaskun Anai Arreben azkena. Balantzea eginda. Aurrekoan, 11koa osatu eta 500 euro irabazi ditugu. Bai. Pozik ez da, Joseba. Gusta, goaz oso gusta. Lan ona eginda. Bai. Eskerrik asko da, nahi da. Aizoi ere, orain jakin nahi genuke 500 euroiekin, esantzen duten planen bat. Bueno, bazkari bat, bai. Bai, goieriko publiko guztia ere bertan dela. Hainbeste inoz gaiatuko. Ondoren elkartuko gara. Torriko jotea anak eta... Nahiko, bai, suposatzen dut, Joseba Izaskun, esperientzia ederra izango zela, nebarra moduen etortzi, hori beti ederra izaten da guretzatu, bai? Bai, oso politi izan da. Barrutik ikusita, ze aldatzen da? Aldatzen die gauzek, etxetik edo barrutik, Bai, mahak eta fiordurritasunak eta edateatzi eta... Baina ondo aritu zarete eta esan dakoa, ibilbidea bospatuko dugu, Beasaingo koiote eta Naparrandan. Hau pazuek! Eskerrik asko! Bueno, arte! Berritasunak hemen, Alazin eta Uxoa, erdian gozo, lekua ondo hartuta. Bai. Baina garazi talibe, gaur iritsita. Irabazi duzu zenbat, 5.000 puntu edo. Bai. Ondo? No? Inauteriaren maitale. Oso. Biluzeko inauterian oso eroso, ez da? Zer ez da. Alazne Uxoa, bueno, beterano zaretela ere erakutsi beharko da. Sokatiran, zuek, erantzuten lehenbizikoak. Ados? Bai. Hartu lekua ba, sokatira dagoaz. Denbora. Zein hilabetetan hasiko da 2025ko Euskaraldia? Paso. Maiatzean. Tramankulu honek alaitzen ditu tristeak, etengabe emanaz musika eta albisteak. Zer da? Telebista. Irratia, zein arte disiplinatan aritzen da txalo produkzioak? Paso. Antzerkian, nork egin du 23. korrikaren kanta? Paso. Mursegok, zenbat i daude txirrindulari hitzean? Bi. 3. Zen mediku hartzen da psikoanaliziaren sortzailetzat? Paso. Freud, bukatu kantua, eperrak badituzu bere bi... Egalak. Ondo. Zein kolore du Mexikoko banderak erdian? Txuria. Oso ondo. Zein taldetan jokatzen du Clara Pinedo futbolariak? Paso. Atletiken, gaur ostirala bada zertzen eren egun? Asteazkena. Ondo. Zenbat irauten dute Europako saskibaloi partidek?
60 minutu. 40 minutu, nola du izena jostorratza bultzatzeko atzamarrean jartzen den zorroak. Dedala. Bai, titarea. Titarea. Zein musika familiatakoa da klarinetea? Aizea ona. Aizezkoa. Zein da .eus fundazioko lehendakaria? Paso. Iñaki Goirizelaia. Zer topatuko duzu Gorbeiako menditontorrean? Urutzea. Urutzea. Europako zein hiritan dago San Marcos Basilika? Paso. Venezian. Zein hilabetetan hasten da negua? Abenduan. Abenduan. 19. mendeko zein urtetan idatzi zuen Mary Shelleyk Frankenstein liburua? 1923. 1818an. Zein hiritan dago Zitadela Takonera parkea? Paso. Iruñean. Burgiko ze ohiturak jaso du UNESCOren ondare inmaterial izendapena? Paso. Almadiak. Nork gidatzen du ETV bateko eguerdiko albistegia? Astelenetik ostiralera? Paso. Javier Usabiagak. Zein da erabiltzaile gehien dituen sare soziala? Facebook da. Facebook da. Zara zilibe, hau harina buru, Utxe egiten egon dien investik astirotxe osunde utxe egiten hasi zareten nien zuek harina joan da asoka. Ze moduz? Ondo. Bueno, final ere ezin iritsi, bai ez saio, egin zuien. Hasierako helburua beteta, libe. Beteta. Etorri eta sailkatu eta gustore egon. Neskak zegoen zara urrengoen. Goigate! Sokatira almando zarra ikusi dugu erabat. Hasi... Bat kostata, baina bizkanaka aurre hartu dugu. Alazen eusio ondo. Bai. Dotore, momentuz, 100 euro ditugu. Bai, ez da. Gehiago nahi. Hombre, beti ere. Askoz gehiago, begira, dauzkagu 100 euro, eta gero, beste 67.000. 67.000 eta 100! Aupa! Ez dakiko esaten, dana. Buah, Ez dakiko esaten, dana. urduri. Goierriko publikoa, hau pazuek! Goierri eskola! Etxeko deialdia, aplikazio bat ara gurekin bat egiteko momentua. Gustatatzuk idatzi, Bai, gustatzen zait. Enaiz bereziki abila. Baina gustatzen zait. Miluzek idatzi, gustatatzu? Hau bai. Enaiz bereziki abila. Beste, Hemen ere, baina gustatzen. Alazte Useba, gidatzen zoia? Bai. Gustatzen atzoia, gidatzea? Niri asko, igual munduko zereginen artien topetako da. Eskerrak. Top, Egin behar izaten duzu, Eginot pentsatu egon, bideari abiloan. Alazte Useba, pituze galdera, dakargun gaur finalera. Pentsatu ondo. Ezkerretik gidatzen dute. Denbora. Tailandian, bai edo ez? Ez guk eskuin. Jamaikan? Guk eskuinetik. Ezkerretik, bidetik edo volantea. Gidatu ezkerretik? Guk ezkerretik. Bai, baina ez dakitela galdera den. Bueno, Jamaika? Jamaika? Ez dakit. Ez. Volantea eskubian. Volantea. Suedia. Denpora aurrera doa, Nigeria. Ez. Nepal. Ez. Eske, ez dakit. Mozambike. Seguro, bai. Zipre. Bai. Islandia. Bai. Kanada. Bai, ez. Uganda. Japonia. Egiaztatu eta... Bederatzea izki. Bueno, La bosta. ematen du pista bat. Zango dinamika. Pista oso aldatu danak? Iruakatx? A ver. Bai, Suedia, bai. Osea, seguro Suedia. Egiaztatzeko beste aukera bat daukazu, 10 segunduen aurretik. Ez dakit, jolin. Jamaika, Japonia, bi mugitu. Ikendo con el Canadá. Arin, egiaztatu nahi bazuia, arin. Orain, ez dauden porarik, aldaketak bai. Ah, bueno. A ver, nahiz aldazu zerbait. Ez dakiz mataratu duzten. Denbora.
Alas nausoa, ezko galdera. Errepide kilometro gehien dituzten biak dira. Denbora. Errepide kilometro gehien. Non? Nepal, non dago? Nepal, jo que sé. Islandia, ez dago Uganda. Ustek nahi zure. Kanada. Lanak egin da behintzat. Zamuz? Bueno. Batean zalantza, guk nondik idatzen dugu. Zer gara? Ez que ez dut ulertu garonki galdera. Nondik idatzen dugu guk? Guk eskuineko aldetik, baina volante ezkerrean. Eske hoizen eredu da. Bidetik, karretera, edo volantea. Nondik idatzen dugu, norabidea. Eskuinetik guk, ezkerretik, beste herrialde batzutan. Ezkerretik gidatzen dutenak, eskatzen ditugu guk. Tailandia baiezko eremuan zuzena da? Eta volantea? Eskuina. Hori. Zuma lan gaur, Jamaika. Zuzena da? Britaniar kolonia izana baita. Britania handiko kolonia geratu da zer. Eta bezala xe ezkerretik. Mozambike, bai, zuzena da? Beira, eta hau Portugalen kolonia izan zen, baina arrastorik ez da geratu zentzu horretan. Ezkerretik idatzen dute. Islandia. Bertara zoaztenean. Jakin, hori da. Oso ondo, ez duzu aldatuko? 78an pasabait ziren hain zuzen, eskuinetik idatzera. Suedia. Ezkerretik idatzen dute? Ez. Zuzena da? 77az gero. Ordura arte ezkerretik. Japonia. Ez esku eremuan. Zuzena da? Japonian ezkerretik idatzen dute. Uganda, kontuz, Afrikan eskuinetik idatzen baitute hego-ekialdean izan ezik. Ugandan ezkerretik. Kanadan herrialde osoak eskuinetik idatzen du. Zipre da, Europan salbuespenetako bat, ezkerretik idatzen duen bakarrenetakoa. Nepal, ezkerretik, Nigeria, eskuinetik. Bigarren finala, Las Neusoa, €100 pilatu dituzue, 125 gaur, 225. Ondo, pixkanaka. Gaur aldaketa batekin dezakegu, 125 horiek geuretzat eta 1000 zuentzat. Ondo? Ondo, ezta? Horretako urrezko galderaren erantzun bikoitz zuzena beharko genuke. Errepide kilometro gehien dituzten biak dira. Kanada aukeratu dugu, 11kotik. Aukera zuzena izan da? Kanadan, entzun, 1.000.000 kilometrotik gora baitaude errepidetan. Herrialde izugarri handia dalako, bai. Nepal aukeratu diguzue. Zer dela eta? Pues ez dakit, iten zitzaiten hor Inertziaz. deitzen zaten, ez dakit. Han mendia eta bai. Errepide luziek egotekoetan aldapa gora, Bai. aldapa bera. Nepal zuzena da? Ez. Japonia! Japonia zen. Agalde osoa! Baina 125 euro gehiago pilatu ditugu. Jarraitu ezker eskuin, Zakuaren bila, animo bikote! Zuek beste ezker eskuin, urrengo baitokian ikusten bai. Agur!